en principio el Talde hau sortu zen Gasteizen eta hasierako kezketako bat zen Gasteizera begira eta pixkot hiriari berari eman aportatu bizitza pixko bat musikaren bueltan. Eta emeki gerritik helduta atzean utzi lurridorra zilarrez jantzi errekastoa dantzari doa Ongi etorri Alabedi irratira, hemen batu gara kuadrilla, nahi esan, ez? Opa. Eskerrik asko, bai, Raiako kuadrilla batu gara aitzakia eder honen bidez, eta zuen zerbitzura gaituzue. Dale. Erraia zigilua hitza erabiltzen dugu, baina ez da zigilu bat ere. Filosofia bera da oso, esan duguna da, elkartasun moduko bat, taldeen artean eta elkarri laguntzearena, eta hasieratik ikusi genuen, ez dakit hori errazen egiteko modua zela, oso inguruko eta oso gertuko jendearekin, eta hortan hiri berean egotea da bastante... Bueno, oso lagungarria zentzu hortan eta beharrezkoa momentuz. Beharrak eta naturaltasunak ere eraman gaitzuela autoekoizpenera. Eta orduan gaude autogestiotik lan egiten dugunak, baina elkartu gara, ez? Osea, da pixka bat kombinazio bat. Eta gaur egun osatzen dugunak gara Miren Narbaizan maiz bere proiektuakin Montaudukeko lagunak, bainat Goitia buruan, Izaki Gardenak, Jon Basagurenekin, Jon Aramburu da gure guru espirituala, oraindik ez du referentzia musikalik, eta ni neuk, Joseba Balestena Lenuar. Eta elkartu ginen, elkarlanean musika proiektuak aitzinera eramiteko. Eta bazkariren bat edo bertze egiteko. Olako kuadrilla batekin, hori aipatutakoa lan batzuk banatzen dire eta batez sentitzen duzuna da babes moduko bat.
Eta ez zara hain bakarrik sentitzen. Bai, sentsazioa, osea, batez ere niretzako honen positiboena nik ateratzen dudana, beste gauza batzuetaz aparte, baina da sentitzea zehozeren parte, kolektibo baten parte, eta ez ze musikan, gainera ez dakit Euskal Herrian oso atomizatzen ari da jendea bere aldetik egiten du, bere estana jartzen du Durangon, taldearen apropioa, Durangori buruz, baina estrapolatzen igual estena ere bai, pixkate Durangoko argazki horrekin. Edo zure estana jarri zure aldetik alduzulako, edo bestela denak kojorekin musika zuzenean. Hor, 90 disko, eta beste 20ak bakoitza bere estanaekin. Eta hori zen, etzi joana gure ikuspegiarekin, zer izen behar duen honek. Haietzen direnak maila batera, baute ikusgarritasun bat, eta gainerako guztiak gelditzen dire, edo gara itzal baten azpian, eta jendia ez da enteratzen ere zu hortik pasatu zarena. Eta, denak ibili gara aurretik izan ditugu esperientziak autogestiotik kanpor. Montauke beti izan da gazteagoak dire eta garaiko joera jarraitu dute sortu zirenetik, baina bertzela denek probatu ditugu bi aldeak eta garbi dauden bakarrak beraia dira. Besteak zikindu izan gara noiz. Nik uste dut gizarte honek bai eramaten gaituela individualist, nork bere buruari behiratu eta nork bere produktua defendatu eta norbait izan hori industria horretan asko destakatu eta hau naiz ni, eta hori nire produktua hau da, eta uste dut horregatik dela askoz ere horregatik ere baduela balio gehigarri bat elkartzeak, edo mukuru kolektiboa bezala, elkartu edo bide huts bere garaian sortu zanean bezala, elkartu gaitezen, eta lagun artean azkenian hori lortzen dalako, indar bat, eta elkartasun bat, eta teorian errezago izan dadila lagun artean aurrera egitea. Nire parean da badirudien zuten ari direna guazen froga egin dezagun hartu arnazak konbat batera ta bitartean sortu akzioa hau da gure satisfakzioa nik esango dut soluzioa dela gaztetxe baten okupazioa Samaniego is in the house, motherfuckers! We're gonna have a beautiful party tonight, y'all know! Are you with us? I'm Joni. I'm Joseph. We are the motherfucking Joni. And Joseph. Bring it on! Kasi ematen du kontraesana, ezta? Autogestiorako pausua ematen duzu, baina horrek azkenean individualismora bultzatzen zaitu. Eta horrek eraman du, jende asko, orain bakarka autogestioan aritzea, eta Jonek lehen aipatu duen, Durangoko estan festa horretan bakarkako estan pila bat egotea, ez? Autogestioa berez, justu kontrako ideologia batetik gertuko gauza danean, ezta?